Aiztira eta iritsi gara gaurko saioko bukaerara. Solasaldira, Urtzi Urkizu gurekin daukagu dagoeneko, eta norekin etorri den Urtzi, ba, ez dakit? Ba, bai, gurekin gaur etorri da Sara Hernández, Irizar Sariko epaimaiko kidea da. Kaixo. Kaixo, bai, Sara. Gero horrez aparte, gauza asko ite dituzu, zinemarekin lotuta, Elias Kerejeta zineskolako ikaslea zara, zinea.eus atarian kritikak idazten dituzu aurten, kritika horiek irutxuloko itzan ere argitaratzen dira, eta gero ere Tabakalerako ikusentzunezko programazioan ere beste parte hartzen duzula, eta zinemaldian ere zeozer ere solasaldi batzuk edo proiektu batzuk orkesten ere bazabiltza. Tabakaleran beraz, ez dakit beste zerbait ere esan dezakezun, Sara? Ez, hoxe, hoi gauza hoi eguzik gaina iziten zinemaldi honetan, eta oso guztua, egizan da. Ez dauka denbora gehiago. Ez, lo? Besterik egiteko ez du, lo ere egin beharra, ez da? Sara, zer moduz ari zara zinemaldia bizitzen? Topera? Bai, topera, baina oso gustora, ze azkenen inoiz ez dut bizi zinemaldia, eta ikuspegi desberdin bada, eta oso gustora. Aurten, berak Urtzik esan bezala, epaimahaikide zaitugu, bai. Privilegioak ere izanen dituzu. Bai, Eider... Edo mugak ere bai, ez dakit. Bueno, bai, eta Eider Rodriguezekin, idazlekin eta Peio Gutierrezekin, bai, hemen egon da daula. Bai, baina. Bai, egon zen gure artean. Ta oso gustora gabiltza, bai, privilegioa da, nahi ditugun film guztiak ikusi ditzakegula, dakagun txartelakin edonora sartu gaitezkela. Txartel gorrilla, ez da? Beira, hemen daukagu. Txartel gorria ikusten duen edonork esatu du, ai, epaimahaikide! Bai, barrua. Eta, ba, hoi gozada bat da. Egia da zaukagula denbora asko. Ze, badaukagu gure programa eta hori jarraitu behar dugu. Baina, bai, eta mugak, bueno, ezin gehala festetajun. Ara! Ezin gehala egon harremanetan filmen zuzendariekin. Ara! Eta orduan hori oso serio hartu dugu baita, eta... Osea, que epaimahaikide, bueno, zuek serioa zaretan bai, bai, bai. Zuen asiera, lana eginen duze. Hasieratik hartu genuen erabakia filmako itzan ondoren geldituko ginala, eta hola ez tabaidatuko genula. Ez bukaerar arte utzi, ze bukaeran bazkari badakagu, erabaki hartzeko, baina... Hori ere privilegioa da. Bai, egia. Eta hola, orduan pixkanaka, bai, gea, hori ez tabaidatzen, ze ez gaude danatan ados, haungen... Bai, hasieran erabaki genuen iriz. Bide batzu jarraituko genitula eta ezin ditut esan, baina hoe jarraitzen gabiltza eta holaxe. Aipatu du aurkezle lanetan ere bazabiltzela Zabaltegi Tabakalera sailean. Bai, hori hasieratik aurreikusitanekan, ze hori Tabakaleran lan eginda, ba gure artean, taldearen artean banatzen ditugu Zabaltegi Tabakalerako emanaldiak eta atzo izanun bat, VR Play aurkeztuko dut eta solasaldia ingoet eta gero Giraf azkeneko egunen. Eta oso kontentu. Aspertzeko demurek, ez daukazu. Ez. Gero faltan botako ez, zinemaldia. Bai, baina, klaro, gero Sara, zinemaldia bukatzen denean kritikekin jarraituko duzu, eta ze modu zabiltza zineako kritika horiek eta idazten, gustora? Gustora, baina egia da, gero, Irizar Sariko epaimahaikide izan da, ez zinditututela zine euskaldun eko film askoren kritikak egin, orduan Inez, Maialen eta Iruron artean banatu ditugu, eta nik kimuakena egingo dut, eta baita ba, Maji Barberrena ez dala sari hortan ko hautagai, eta horrela gabiltza. Konturatu naiz, Kurtxalen badarela ordenagailu batzuk. Bai. Orduan, tarte aurkitzen detenen horrea jetxi, eta... Tarte guztia probesten ditu, neska langilea dugu Urtzi. Dai. Hombre, egia da, kursala oso ondo daula hortako, zet dana dago hemen, pelikulak, ordenagailuak, kafea, orduan... Urtzi, zuk tartea izan duzu, baino bestera joateko. Atzo egon zinen Euskal Zinemaren galan. Ez hori bakarrik. Horren aurretik, Zine Euskadiren koktelean egon nintzen, eta galaren ostean, Bataplaneko Euskal Zinemako festan ere bai. Zuk bai ez duzula denbora galtzen. Ze aurreratu diezagukezu, a ber, zer gertatu zen? Euskal Zinemaren galan... Ba, zerbait ere badu. Txepelara. Bai. Txepelarari eman zieten Zinemira saria, eta sekulakoa bota zitun. Bai? Bai, bai. Oso aldarrikatzaile agertu zen, kamiseta soinan zer emana zen kaleratzeak estop, Gipuzkoako estop kaleratzeak taldearena, eta xingola horia ere bai, aipatu zituen Kataluniako presoak, aipatu zituen euskal presoak haien senideak ez direla jonbeharrain urruti gertukoak bisitatzea, baizik eta jonberko lukete autobusean edo metroan gertu, eta horrez gain, aipatu zituen beste hainbat kontu, bere bizitzarekin lotuta, zinemarekin lotuta, eta, bueno,
esan behar da, Lara Madrilen jaioa dela, Madrildarra dela, badu Nafar bai, sendia baita ere, baina gontzan Alemanian, gero eta kontatu zuen nola eta politiko militarren egontzan sartuta, eta bueno, bizitza bueno, oso intensoa, eta gero zineman bizi izan duena, ba, haupo etxe beste askok ez dute jakingo, baina Txepelara ere ekoizletako bat izan zen, bai. Eta ari esker egin zuten haupo etxe beste, eta zentzu handia zuen, gero Asier Altunak eta Telmosnalek haiek eman zioten saria Txepelarari. Gero, kontatuko izue baita ere, nola festa hortan egon nintzen, bai. Bataplanekoan, bai. Gerturatu nintzaion, parean topatu nun, Txepelara zoriondu nun, diskursoagatik, ez dakit nola, saria, gutxitan gertatuko zait, sariagatik baino zoriondu nun diskursoagatik. Eta hark, eman zian papertxo bat, eta papertxo horretan, ari zana banatzen, da bere hurrengo proiektua dela film labur bat, etxetik kaleratzen dituzten aurren inguruan. Da, da historio bat, zazpi urteko mutil batena, ba, bere urte betetze festa duna, baina etxera iristen denean, ba, aidea justu ba, desauziatzen etxetik kaleratzen. Eta hori pixka bukatzeko edo, ba, crowdfunding kanpaina bat martxan jarri du, eta saria jasotzerakoan ere, nire garri entzitzaen ikuste lehenengo aldia dela, zinemira saria jasotzen zun batek, egin zuela nola baiteko aldarria hori ez bakarrik aldarrikapen guztia, baizik eta crowdfunding kanpaina bat, korto bat egiteko, ba, hoxe, kontu horiek eta gehiago esan zitun. Probestuzun unea, orduan, bakoitzari esan beharrekoak esateko, ezta? Bai, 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 eta Franco nola agertzen den pelikula batean aipatu zuen, Melito Manzanas agian telesari batean nola salduko dan, bota zitun perla asko. Perla asko. Beste bitxikiriren bat izanen duzu urtzi, zuk beti dauzkazu kontatzeko. Ah, ba, bai, beira, telebista saio ezagun bateko zuzendariak bai? Kontatu zidan adio, zer. Bere bikotekidea dala oso zalea zure programatena, Hiribaratzean 11an aurkezten duzun programakoa. Hori esan zian. A ber, berriro, telebista saio ezagun bateko zuzendariak kontatu zian bai? Bere bikotekidea beti egoten dela ikusten Hiribaratzean zuk 11an aurkezten duzun programa. Ez dakit nor den, baina eskertzen, zuk esaiozu, orduan zuzendari horri eskertzen dudala pila bat. Ni saiatzen naiz aldudan oberen egiten, behintzat. Eskerrik asko urtzi, holako bitxikeriak ekartzeatik. Bueno, ba, egon ziren gehiago, baina beste egun baterako utziko ditugu, eta sarari galdetuko diogu, bueno, urrengo egunak eta zinemaldiaren bukaera nola espero dun? Ba, hori jarraituko dugu pelikulak ikusten eta erabakia nola hartzen pentsatzen eta eztabaidatzen. Eta penekin egia da ja erdia pasa degula. Ordu nuain aprobetxatzea aldan guztia eta baita gustatuko litzaidake epaimaikide bezala gauden sailetik kanpoko beste film batzuk ikustea. Ze azkenen kritikari bezala hauek gero estreinatu egiten dira. Orduan hemen ikusi baditzakezu ba bazoaz gero prestatzen etorriko dana eta holaxe. Ni beste galdera bat baitaren. Bai. Zine eskolan urrengo urtea nola ze aurreikuspen dago kurtso berrirako? Ba, bueno, ez hau zeitugu, ja, ikasle berriak, ze zinemaldi hontan hasi dira, eta orduan zinemaldia baino leno elkar ezagutu ginean, eta guztio gare akreditatuak zinemaldian pelikulak ikusteko eta abar. Eta ez dakit zerbaitetan aldatuko da, egia da EHU sartu dela eta guain arte ezan unibertsitateko posgrado ofizial bat hauain bada, horrek ez dakit zer eginik, oza... Nola eraginen duen, ez da? Hori da, baino nik espero dut berdin jarraitzea, ze egia esan da eskola bat oso berezia. Bueno, ez dago lako zine eskolari, komisariotzako espezialidade badakana, artxibokoa, baita sorkuntzakoa, hori egia da normalena dela. Eta guztiak dare erlazionatuta, eta gu ikasleon artean baita erlazionatuga. Artxiboko batek film bat egiten du, besteak ezakitzer. Eta gero dakan bertutea da nun dagoen kokatuta. Ze azkenen daukazu harreman zuzena zinemaldiarekin, tabakalerarekin, daula urteko programazio oso bat, Donostia kulturarekin, filmategiarekin, dagola eraikin berberan, eta praktikak guztietan egin ditzakezu. Guztiak jesten dira klase matera, gero irakasle gehienak aste beterako datoz, eta irakasle internazional asko daude, zinemaldiko zuzendariak, eta abar, orduan nik uste, hori oso ondo dagoela, eta kontaktu asko egiten dituzula, eta azkenen zineman hori oso garrantzitsua da. Orduan,
epaimaikide izatea privilegio bat baldin bada, bertan Elias Kerejeta eskolan bai. Egotea ere, ba, bai. Privilegio bat da, bai. Donostian kokatua dagoena. Bai. Bueno, saioa bukatu behar dugu.